nauzue diska berriarekin bakarka egin dudan lehena. Eta ikusten duzuenez, azala Lutxo Neirarena da, nire mugalari baxujolea, eta grabazioa Jonan Ordorikarena, nik uste produktore bezala ere jarri beharko genukela, asko saiatu dalako. 12 kantu bildu ditut, nire disko guztietakoak eta beste disko batzuetakoak ere bai. Inungo antologia nahirik gabe, hola suertatu dira kantu hauek, eta beste batzu bazterrean utzi ditut, askotxo grabatu eta gero, eta nik uste beste mundu batean sartzen naizela honekin. Duela 2 urte hasi nintzen emanaldi horietan, bakarkako emanaldietan, eta hau da horren ondorioa, eta segurki abia puntua ere bai, beste batzuetarako, eta hola xe. Ia ba, ze egiten duen aurrera.